Azken aurreko manifestua. Lehen mugimendua. Azken aurreko manifestua idatzi nahian, zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Aldarri egin beharrean gaude aldarri, hitzak eta adiztaulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Manifeste bat idatzi nahi nuke, baina ez dit unten sistemak. Ezin dut ezetz idatzi. Ez guztiak eks bihurtzen dizkite etengabe sistemak. Gurea hizkuntza extinto bat izatera behartu nahi balu bezala. Manifestua, manifeste. Kaltea, ez da handia. Atzoko berbera da eta egia esan. Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado. Irakaneko izatera derrigortzen du zuzentzaileak manifestu hau. Manifesté bat idatzi nazi nube baian extit unten. Gurina eta mermelada zabaltzen dizkit bizkarrean. Eta nik ez diotutu nahi, baina alere unten. Unten idaztarazten dit, naiz eta ez diodan utzi nahi. Baina hitza idazten dudanean, ez dit unten. Baian, baian zuzentzen dit etengabe. Baian nora joatea nahi du honek? Nola usartzen da enroinen izaera? Neronen idazten ere, ez ditut usten. Enroinen zuzentzen dit sasikume alakoak neronen izaera erdoilduz. Bidali egiten hau, ni eta gu bidali egiten gaiustet. Baian. Baya, desalojan el recinto. Baya, guk ez dugu ezer egin eta. Zuek sinetxe aldezakezu hau, posible OTE. OTE atzera behartzen hau orain horizontea, zuzentzaile madarikatuak. Bai OTE, bai OTE, baietz, baietz, OTEatuko dudala, OTEatu beharrekoa. Origen, barka, horixe gai garela gu ere OTEatzeko urruneko lurraldeak. Baian, ex dudala bizina isolatuta. Baian, ez dudala ere ez dit unten idazten. Eta dudalaren, dudala idaztera behartzen hau, dudalaren ordez. Eta ondo dagola duda, eta zalantzak beharrezkoak dira, badakit. Baina heldulekuren bat ere bai. Zuez, ez duzu uste? Zuez, ez zaudete ados? Nola zuez? Nondik atera da zuez? Kanala da zuez. Kanala da. ETB2. Dudala zio. ETB2. Bizio. Baina nik enuen idatzi nahi Suez. Suezen, Egipton dago euskararen etorkizuna ala? Jala, jala, ramala. Eta nik idatzi nahi nuez. Eta nuez ez, baizik eta nuen. Nondik atera da intxaurra orain. Intxaurra ondo guztiak ez dira berdinak, baina intxaurra idazten ere ez dit unten keso. Kiso, kiza, uste detir instaura, zuzentzen dit, intxaurra. Instaura un nuevo régimen. Intxauraren lekuan do el grajo vuela bajo. Hace un frío del carajo. Horrela ezin da joan norberak nahi duen, lekura la gripe, lekura la tos. Hace un frío del carajo. Izan ere lekura hitza josita ere ez dit idazten unten. Ez bada lektura edo lokura. Itz interesgarria biak, baina bai ote posible. Lekura lokuroa, todo la gripe, lekura la tos. Hace un frío del carajo. Au, erómenada, no se encontró ninguna palabra relacionada con su búsqueda. ¿Quiso usted quizá decir romería? Hace un frío del carajo. Manifestu, manifeste, manifesta, manifest, dubi, dubi, da, bat, idaz, inaz, inube, dada, izek egiten zuten, besala. Baina exit unten sistema. Hace un frío del carajo. Besala, agindu bat da. Itxuraz, besala eta ex. Musukatu zure bikote izandakoa beraz. Besa a tu ex! Hace un frío del carajo. Berandu izan aurretik. Hitzak eta zu zerorri zimurtu baino lehen. Aurkatzen dit zuzentzaileak. Barka, aholkatzen dit esan nahi nuen. Bezalaren ordez, besala. Zergatik musukatu behar dut inor, hemen, jendaurrean. Gogoak ematen badit izango da hori. Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado. Azken aurreko manifestua idatzi nahian, zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Edo, hobe esan. Azkean arreko
manifesto idazi. Eta diztaulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Aldarri, aldarri! Aldaren fin, berean laude, aldarrin kaseta di. Tabulak aldarrikatzeko, Zafokson ja. Arazo bat daukagu. Deskonektatu autozuzenketa. Autozuzenketa deskonektatua izan da. Autozuzenketa eta buruzidioa deskonektatuak izan dira. Arratzalde hon denoi, orain dela hilabete batzuk, gonbite egin zidatenean, Arkaitz Kano elkarrizketatzeko, ekitaldi hau zela eta ateatzen zait testamentua. Manifestu honen aurkezpena hemen Donostian zela eta eta, bueno, berehala esan nuen, nun sartzen itza jakin gabe, berehala esan nuen, baietz, noski, Arkaitz Kano izan da, ez nuen inolok eragozpenik, laguna, kolega elkarrekin ditugun lanetan, eta hirugarren elementua, gainera, zerak bere literatura asko estimatzen dut, eta orduan, bueno, ba, zerak egokera polita zela elkarrekin hitz egiteko, edo, bueno, berez nik galderak egiteko eta berak erantzuteko zan proposamena, baina ez dakit posibil izango da. Eta uste nuen, baino, gero prestatzen jardu naiz, eta igual testu batzuk edo zerbait galderak eta prestatzeko neuzkan kontu batzuk eta aipatuko ditut, irakurriko ditut, auskalo zer egingo dugu, benetan ez dakik zer egingo dugu, ze ja bihurtu den kazetaritzako lege bat hautsiko dugu Arkaitz Kanok eta nik gaur gauean. Eta da, ez dugu elkarrizketa paktatu. Ez dugu hitzegin ezer ontaz, aspaldi ez dugu elkarrin hitzegin, ez dugu ezer hitzegin ontaz, ona heldugaren arte. Nire berandu heldu naiz eta orduan are gutxiago. Eta beraz, ja, lehen ere, bitoken kazetaritzan edo jardunak gera zerbait, baina aspaldi, ja, nik utxixiago, baina aspaldi utzita ditugu lan horiek, baina lehen ere kontra baldin bagen geunden kazetaritzako modu askoz, gaur probature egingo dugu alaxe dela. Ez dagoela ez zerpaktatua gure artean. Eta bigarren kontu bat da, manifestu baten agian gaudela.
Eta Arkaitzek ba erronka handia daukala, ze dauzkagu aurrekari batzuk badauzkagu euskeraz manifestoetan, oa manifestazioa, eta lehen testamentua. Bueno, ba, manifestuek aurrekari handi eta importantea dauzkate, euskerari dagokionez eta kulturari dagokionez, ez naiz manifestu politikoetaz eta zara, gora bera gure ustuta ari, ez gera hortara etorri. Taudan, manifestuak, gure aurrekariak, euskeraren literatura azten da manifestu batekin. Euskara jalgi adiplazarekin. Eta dauka manifestu baten ezurdura osoa, alegia. Idazlea, kasu honetan, kezkatuta dago bere gizarteko zerbaitekin, kezkatuta dago oraindik ere euskeraz dagoelako kalean, eta manifestu bat idazten du. Euskara jalgi adiplazara. Mende batzu pasa, badira tartian hor gauzatxo batzuk eta apuntatu litezkenak manifesto gisa, baina bon, ez nuke luzatu nahi, baina joan gaitezen ogoi arremendera, eta Gabriel Arestik publikatzen duenean, argiteratzen duenean, nire aitaren etxea defendatuko dut, manifestu bada baita ere. Kezkatuta dago, ba, erabate erroak galtzen ari dalako, eta bueno, eta gerratik gatozelako, eta bat, kontra, hainbat eta gauzen kontra, nik, nire aitaren etxea defendatuko dut. Eta daukagu, baitare mende berean, Jose Azurmendiren manifestu atzeratua. Atzeratuta gaude, kulturalki aurrera pausoak eman behar ditugu, ez gaude sasoi honenean, ez daude garai honenetan, eta hor da manifestu atzeratu bat. Eta gure goera adierazten duen manifestu bat argitaratzen du. Badira gehiago. Adibidez, aurten bertan, bi izan dira. Hau, emezortzikoa da, 2018koa da, eta aurten, atera dira, nik ezagutzen ditu dara bintzat, bi. Bat, etorriko zait, lagunduak. Zerak, aritz, Astiz, Inigo Astiz, aurten Zarauzko literaturian aurkeztu duna, eta orantxe, nik ez dut ezautzen liburua. Inigo Astizekin aipat ezadan, zertaz dihoa manifestua. Eta manifestua da, esateko, beti jardun gera euskeraren egoeraz negarrez, eta beti etorkizuna planteatuz eta zer izango da, eta noiz arte, eta iraungo du, ez du iraungo, eta bar, eta kezka guztiekin, eta bizi dezagun eguna. Eta hor konpon. Euskara egin dezagun, euskara bizi dezagun, bakoitzak alduen moduan, eta hor konpon. Egunerokotasunari garrantzia eman, eta egiten zuen aldarri hori. Eta gero, tituluan behintzat, hendik ez dut oraindik liburua, liburu irakurri, Maria Luz Zeaken Estebanek publikatu dorantxe, Andre Zaharraren manifestua. Ez dakiz zer izango dan, zerak Andre Zaharraren manifestu hori, gutxura berat zeaken izen buruarekin pista batzuk, arrasto batzuk hartu daitezke, baina zerakin poeta horrekin ez dago asmatzerik beti, nundi joango den. Beraz, hola botatzen dizutet, nezerak arreta pizka bat izateko liburu horri segitzeko pista. Beti ematen dituelako sorpresatxo batzuk. Bien. Egilea, manifestuen egilea, ez dago gustora, bere inguruko egoerarekin, euskararen inguruarekin, ez dago gustora ba, manifestuan agertzen diren hainbat gauztekin, ba, itzultzaile automatikoak egiten dizkion barrabaskeria guztiekin, eta bar, eta orduan aldatu nahi luke. Bintzat, aldatu nahi luke baino gehiago, bezei, momentu bakar batean, bueno, azkeneko hiruaren movimentuan ez baldin bada aldatzeko kontuik eta ez dago, bakarrikan egun hitz ikastea eskatzen die Euskal Herriko erdaldunei, a ber, bakoitzak ikasiko balitu eunitz, zerbait egingo hotelitzakeen edo zeak egiten du, eta bueno, egin dut espoliarena.
espolier lana, eta, bueno, ba, orduan, nezerak horretarako egiten du, eta orduan galdera datoroan ja, kazetari eta mandiaten lanak galdera dago. Manifestu bada, esateko urak onaino aliritzu ziren, handago marra, eta manifestu egiten duenak, bueno, urak ez dezara gehiago, zain margarik margaru pasa, eta albaldin bada gainera, urak berago. Edo, ez, ondamendirik, ondamendik gehiagi ekarri gabe. Eta hor da manifestua horretarako idazten da. Zein da, ide bulkada manifestu hau, zein izan zen ide bulkada manifestu hau idazteakoan. Pentsatzen diat, testu ezagututa, eta lehendaizeko mugimenduen ikusita, badagoela, noski, osagarri bat, plazergarena eta divertitzearena. Pentsatzen diat, eta ire gauza askotan hori nabarmena dek. Baina hori baino gehiago baitarek gero edukian zer da elburua edo zer zakin nengoen, trenpurekin nengoen. Ez daki ba. Bueno, arratsalde on den, no? Eta eskerrik asko Angel, batez ere, aurre hemen solaskide izateagatik, eta eskerrik asko Iraia eta Atxe, bueno, irizat, apuro eta gozamenarekin bizitzen ari naiz obraren eszenaratzea egileari dagokion bezala beti ez. Egia esan, literaturan gauza asko bezala, eta nire sorpresarako gero ba, soka luzea ekarri duen gauzetako bat izan den arren, enkargu bat bezala sortzen da, eta Uxue Alberdik Elgoibarren izan ziren jardunaldi batzuetarako eskatzen dit, euskeraren inguruko gogoeta bat, ez? Eta euskeraren inguruko gogoetak egiten 500 urte dara mazagun arrenez, ba, pentsatzen dut, eta beti azkenaren edo apokalipsiaren edo bizipena denez gure ogibidea, apokalipsia guztioi erakutsia, hori bazen Gabilondoren liburu baten izenburua, ba, apokalipsia humorez erakutsia, ez? Uste hori eta kexatzeko arrazoia baditugun arren, eta baditugun arren aldatu beharko liratekeen edo haserretu barazten gaituzten hainbat kontu, ba, azkenean umorearen salvazioa bakarrik ikusten dut nik ja, ez? Aspaldi konturatuta nago, ba, joaten zarenean literatur jaialdietara, beti goten dira dozena bat poeta, ez? Eta dozena bat poeta horietatik bakoitzak poema bat irakurtzen du, ez dago denbora gehiagorako, eta horre ere apuru handia pasatzen da, ez? Joaten zara Hongkongera, eta dukazun minutu bat irakurtzeko poema. Eta azten zera pentsatzen, COB, zure kutsadura eta zenbat eragin duzun eta tarduan esaten zu bakarri falta da onaino etorri eta poema bat irakurri eta poema hori izatea frakaso bat, ez gustatzea inori eta ni disgustora geratzea. Ordan irtenbide bakarra eta funtzionatzen duen bakarra eta beste poetei ere eraginkortasunez ikusi didan bakarra da irakurri umorezko zerbait. Poema umoretsu bat, jendearen buruan hiltzatuta geratzen den bakarra da normalean, edo bestela ja izan baduzu Montale, edo izan baduzu ez dakit zer, ez? Baina gu bezalako idazle apalok, ba, egin dezakegun gauza bakarra da apokalipsia umorez kudeatu, nik uste ez detu ikusten beste zirrikiturik, ez? Edo behintzat tarteka horri saiakera bat eman, ez? Ikuste da baita ere jendearen aldetik badagola eske handia edo gogoa handia batetik katarsirako, ez? Gure gizartean. Ikusten nuen berritxarraken azkeneko kontzertua izan da duela gutxi, ez? Darun sortu da olako psikosis bat. Psikosis bat, bezala definituko nukenik, eh? Dauda, ezin dugu galdu kontzertu hori. Ze kontzertu hori da, euskal zibilizazioaren barruan berritxarrakek emango duen azken kontzertua. Eta bukatzen ari den gauzaren barruan, dago beste gauza bukatzen ari dena. Arrunda gurea da, bukazio bat alkubo, ez berbi. Eta bukazio horren barruan, ba guk behar dugu bukazioa ospatu eta katarsia, eta ordan, beti dago abismo hori, ez? Eta iritzen zait, ba, abismo horri gukein behar diogula, ba, gaurronko modernoak esatu duten bezala, kudeatu. Ez? Abismoaren kudeaketa. Hori da, ez daki badagoen masterrik, EHU, Deusto, nunbait, baina da, abismoaren kudeaketa. Abismoaren kudeaketa, sei hilabeteko bat, modulo bat, ez dakit, inpesan berako izak ez, zerbait. Ez? Horrela sortzen da, ni uste, idea hori, ez?
Eta gero, ba, claro, bada gauza bat oso sentzilo, oso naif, oso txoroa nahi baduzu, zuzentzaile automatikoarekin, eta Linux erabiltzen dutenek, esan didate, nabari da zuzula Linux erabiltzen. Sistema operatibo zera biliko duzu Word, ez? Claro, Word. Eta gainera, izango zea Apple badaukan horietako, ja, MacBook Pro, ez da? Eta bane, humilatu naute baita ere teknologoek, ze, claro, hori... Nere burua oso agerian uzten dut, ez? Da naizela ba idazle apal bat eta gainera Word erabiltzen dut. Kritika hori sarean irakurri dizket eta lehendabiziko gauza burura etorri zitzaidana izan hain xuxen ere ez duela xuxeni buruz demagun hitz egiten, ez dala hori kontua. Erderarekin da jokatzen ari eiz gainera eta bar eta ez dala hori jokua, jokua dala hain xuxen ere nere iritzira, nere iritzi txitapalean, eta hori dena. Dala denok, Euskaldunok alegia, edo gehienok, itzultzaileak garela. Itzultzaileak ganeak garela, eta etengabe ari gerela gure makinarekin itzultzen. Eta idazleok, guri etortzen zaizkigu irakurri ditugun gauzak, eta irakurri ditugunak denak edo gehienak interes literarioa dutenak gehienak dira beste hizkuntzetan irakurritakoak. Eta orduan etortzen zaizkigun erreferentziak edo pelikulak eta bat. Eta etortzen zaizkigun erreferentzi guzti horiek datoz beste hizkuntzetatik. Eta nagusikin noski gaztelaniatik hegoaldean. Eta orduan hori hor ainondo esate zuten eta adierazten zuten kontu hori umorearekin eta ironia handiarekin, ze arkaitzen kasuan umore, nik ez diot ezagutzen umore ezer umore txerik, parre egin araztea zapateko zera bat duela, beti duela, parre eragitez aparte beste zerbait erazten diola bere umoreari, ez ala parre egite zuia. Nira, kidala. Eta, bueno, ez denain nintzana, itzultzaileak ganea dena, eta benetan, euskal literaturaren kasuan, nik beste kasuak ez ditut ezagutzen, euskal literaturaren kasuan mirari bat da gure lan egiteko sistema. Nik nire eskarmentuagatik esan dezaket, etengabe itzultzen ari naizela. Etortzen zaizkidan gura berat distiratsuenak, irudi distiratsuenak, ezak ez dakit, edo konparaketak, edo ideiak, eta datanak ez datozkitzu, ez dakit zeinaren aipuarekin, ez dakit zer irakurri zenunarekin, eta bar, eta ez huri ondo datorkizu, eta referenteak burure etorri zaizkitzu edo edaz, eta gero liburu batera joaten zera bilatzera erderaz. Eta ni, euskarazko liburu bat idazten ari naiz. Hori, etzaio gertatzen, Javier Zerkasi, demagun. Naiz eta katalanez badakien, baina bueno, bigarren hizkuntza du, eta gainera oso berandu jasotakoa. Ez zailori gertatzen, hainbat eta hainbat hizkuntzetako idazleri inoiz ez duelako arazo hori izan. Eta nik uste dut, lehen da biziko zera hortan, mugimendu hortan, badagoela kontatzen ari izan gauza hau. Osea, gure egoera ez bakarrik idazle ona, ze azkenean nik kontatu dudana da irakasle baten egoera da, euskararekin lan egiten duen ororen arazo bada. Hori modu batean edo bestean sortzaileago edo ez sortzaileago, baina denon arazo bada. Eta lehendetxo kapituluak manifestoarenak hori jasotzen duela da. Baina hori baino gehiago badaude, zelan manifestuan esango dut, manifestuan. Bueno, gauzatxo bat bakarrik, azken finean Xuxenena ez nuen aipatu hori ja Anduren territorioa delako eta ja berak Xuxen personajea berea da, ez era, enik ezin nuen horrezer ezer berria de derria aportatu, eta azkenean manifestuaren funtsa da ez nik makina batekin daukadan burruka, baizik eta gizarteak nola berridazten nauen ni. Hori da hor kontatzen. Eta ja, isiltzeko momentu da.
Bigarren mugimendua. Zein da ingelesez ikasi zenuten lehen hitza? Flashback. Ez, badakit, nire ere etzen izan flashback. Baina zinemarekin du zer ikusia. Pentsatu denok. Pentsatu guztiok. Saiatu gogoratzen. Ez esan, ez daukazu aitortu beharrik, hau ez da mentalismo ariketa bat. Tira, apur bat bai, manifestu guztiak dira mentalismo ariketa bat. Hau, azken aurreko manifestu bata. Baina pentsatu denok une batez, zein izan zen ingelesez ikasi zenuten lehen hitz, lehen esamolde hura. Nirea, the end izan zen ziurazki. Oso modu pedagogikoan ikasi nuen. Bakeroen film baten amaieran agertzen zen. Edo Tarzanen filmaren amaieran agertzen zen. Eta film pare bat ikusi ondoren, berehala ulertzen zenuen, ze esan nahi zuen the end horrek. The endek esan nahi zuen the end. Akabo fandangoa. Az gaitezen beraz, bukaeratik. Zein da euskaraz ahaztu zenuen azken hitza? Zein da euskarak ahaztuko duen azken hitza? Zein izango da euskarak galduko duen azken hitza? Hitz fosila. Hitz ziur mailegatua. Hitz lapurtua. Beste hizkuntza batean ezkutatua. Adoptatua. Kamuflatua. Zein izango da hitz Asterix galiarra? Hitz heroiko gugabeko gutarra? Hitz genetikoki privilegiatua? Iraupenarekin bedenkatua? Por lo tanto, habría que plantearlo de la siguiente manera. ¿Cuál fue la última palabra en vasco que olvidaste? La que se resistió. La última palabra que no tenía otra palabra con la que conversar. Ulertzen da ideia, ezta? Hizkuntza bat, noiz desagertzen den alegia. Azken hiztuna desagertzen den unean, ala bat bakarra geratzen denean eta bakar horrek ezin dionean bere buruari baino hitzegin. Nortasun destolestu eduki behar aldu hizkuntza batek, baten azken hiztunak, hizkuntza egon dadin bizirik eta segidezan bere buruarekin hizketan. Hipotesia baiezkoa bada, hizkuntzaren biziraupena gaixotasunarekin legoke lotua. Zenbaitek diote, gau pasa, izango dela desagertzen den azken euskalitza. Zenbaitek diote, akelarre, izango dela desagertuko den azken euskalitza. Zenbaitek diote, zulo, izango dela desagertuko den azken euskalitza. Este último párrafo no hay manera de entenderlo. Algunos dicen que órdago es una palabra vasca en desuso y que fue la última que desapareció. Resulta difícil confirmarlo dado que ahora la estamos usando, aunque no sabemos para qué sirve un órdago. Gauza bat segurua da. Desagertuko den azken hitza ez dela izango guk irautea nahi genukeen azkena. Eta geratuko dela hitzen bat desagertu gabe. Baina baita esan nahirik gabe ere. Politikoki zuzena ez da izango esatea, baina hizkuntzek ere borrokatzen dute haien artean. Hiztunek erabiltzen dituzte euren borroketarako hizkuntzak. Zein da italieraz ikasi zenuen lehen hitza? Pentsatu denok. Pentsatu guztiok. Saiatu gogoratzen. Ez esan. Ez daukazu aitortu beharrik. Hau ez da mentalismo ariketa bat. Tira, apur bat bai. Manifestu guztiak dira mentalismo ariketa. Ez da gehiegi pentsatu behar. Lau urte dituzu, edo zortzi. Uda da. Bota burura datorkizun lehena. Pizza, paparazzi, mamma mia. Egia, zuri albinoni gustatzen zaizu agian, eta... Adagio. Izan zen ikasi zenuen lehena. Edo da... Capo. Edo... Prestissimo. Edo... Molto vivace. Edo... Bandiera rosa. Edo... Avanti popolo. Edo... Ecco cappuccino. Edo... Eppur si muove. Hitz ederraskoak ditu italierak. Plazera da ikastea. Turista izatea italiarren eremuan. Baina gurean, bai, zuk ere ezagutu zenuen Antonella izeneko beranean teba zarautzen uda batez. Eta ari muxu emana izan zenionean, hark esandako hitza oroitzen duzu. Dopo, dopo. Ez dena. Piano, piano, si va lontano. Baina ia. Hizkuntza bat, gero datorren zerbaiten promesa delako. Adesso non dopo.
Eta pena da euskara italiera ez izatea. Ze hala balitz, egin ahalko genuke opera famatuen izenburuen bidez euskara ikasteko metodo oso eraginkor bat. Eta izenburua litzateke demagun, zuk jakin gabe jada badakizun italiera guztia. Interesgarria litzateke ama hizkuntza ez beste hizkuntza guztietan ikasi dituzun lehen hitzekin egindako zure balizko autobiografia. Etxekotu dituzun hitz arrotz hoiekin, adopzioan hartu dituzunekin. Naiz eta ez egon ama hizkuntzarik. Hizkuntza bastardoak dira guztiak, sasikoak. Ama hizkuntza marru eta lantuena litzateke, oiuena eta fonema murduskatuena, silaba hautsiena. Hizkuntza guztiak dira, ama orde hizkuntza. No hay lengua madre, todas las lenguas son madrastras. Dio Cristina Rivera Garzak. Zein da alemanez ikasi zenuen lehen hitza? Ez du balio? Kronenburg. 1664 esateak. Rot armi, zuhalzen, agbeit. Pintada hori. Natxiz raus. Ai, pena da euskara alemana ez izatea. Ze ala izan balitz. Quentin Tarantinok, nazien filmak egingo zituzkeen, euskaraz. Zein da portugesez ikasi zenuen lehen hitza? Pentsatu denok, pentsatu guztiok, saiatu gogoratzen. Ez esan, ez daukazu aitortu beharrik, hau ez da mentalismo ariketa bat, tira, apur bat bai, manifestu guztiak dira mentalismo ariketa. Hau ia zalantzari gabe dakit. Saudade. Izan dela. Edo... As noites. Agian. As noites da Radio Lisboa. Ikasi dugun lehen hitza beti da biografia. Eta ia beti da gaztaro. Pena da, euskara portugesa ez izatea. Ze kasu horretan, Angolako talderik ezagunena zatekeen itoitz. Eta Joseba Sarrion Handia, Portoko ardo destileria guztien jabe. Zein da Europako ia hizkuntza guztietan dakizun hitza? Zein da ia denok ia hizkuntza guztietan dakigun hitza? Politxi. Polizei. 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 Polizia. Polizia. Polizi. Politi. Politiet. Polis. Politxia. Polizi. Poliz. La poliz. Polikanoi. Polizia. Hungarieraz. Rendonsa. Beti dago, salgu espenen bat. Googleatu egin dut, jakina. How to say police in Europe languages? Euskarazkoa ere badakar, eta Googleen ustez ez da pentsa zitekeenaren kontra, polizia. Baizik eta, ara, beste hau. Poliziaren. Bizia da Google. Konjugatzaile eta hostaria. Adiz konjuntibo berriak asma genitzake Googlei esker. Ojalá. Ojalá, ojalá, a mí no me policiaren jamás. Zein da, gaztelaniaz ikasi zenuen lehen hitza. Pentsatu denok, pentsatu guztiok, saiatu gogoratzen. Ez esan, ez daukazu aitortu beharrik. Hau ez da mentalismo ariketa bat, tira, apur bat bai. Manifestu guztiak dira mentalismo ariketa. Hau zailagoa dela diozu. Begiak itxi beharra dago. Eta ariketa barnerako jako batekin. Ea ba, saia gaitezen. Proposamenik? Ez pentsatu gehiagik. Bota burura datorkizun lehena. Pelota. Pato. Balon kanika. Futbolin. Pena da euskara gaztelania ez izatea. Ze kasu horretan, gaztelania ikastea aski litzateke euskara ikasteko, ez da? Zein da frantsesez ikasi zenuten lehen hitza? Oui. Coup de la gare? Da agian. Coup de la gare geltokiaren gainetik igarraiten diren altzaidu bostitza jotzez mugatzuta joditazke zunean. Da frantsesez ikasi zenuen lehen hitz luzea? Orduan badakit. 70. hamarkadan edo lehenago, Ego aldean, jaio zarela. Bayon, dizet, pano petit. Diozu.
Ados, hegoaldean eta laurogeietan jaio zarela, badakit. Tet de la cour? Ados, badakit, txirrindulari zarea zarela. Ordu erdi emango banizue. Esango zenidakete, ehun hitz, italieraz. Ehun hitz, alemanieraz. Ehun hitz, portugesez. Obrigado. Txaloak joditu zuen eta ondo merezi, Obrigado. Badu arkaitzek, saio labur bat, ez dakizen bat zen olako zabalkundea izun zuen bere garaian, baina niri ikaragarri gustatu zitzaidana irentxe egin nuen, oso laburra da, eta zoritxarrez gutxi irauntzi da liburuak. Izena du Txalorik ez. Eta hitz egiten du bestak beste, idazteaz eta kontu guzti hauek duten txaloarekin eta rakastarekin eta jendearen jagerarekin eta gero idazlearen edo artistaren bakarrearekin eta hori eramaten jakiteko. Eta bueno, kontu guzti hori ez buruz eta diodan bezala Txalorik ez du titulua. Eta zuen aurrean, hemen denen aurrean proposatzen diot, ze laurra da, eta ez dio, kehain beste dainoko lanik emango. Hemen dabilkigun gaiarekin, eta euskararen, eta kontukin, eta bar, beste saio bat titula lukeena Malkorik ez. Kontuatu zerate, bate Malkorik ez dagoela testu diretan, baina danok parra egiten degula, baina danok jabetzen garela zer esaten ari dan testu hortan. Eta ez dagoela humorea bakarrik, badagoela ironia ere. Baina ironiak beti du arrisku bat, moraliz artean, moralizante izatearena. Eta akaitzkanoren kasuan ez dago hori. Nola lortzen dut, zaila dek, ironiko izatea, nola bait, alako moral kutsu bat transmititu gabe, nola lortzen dut hori. Hombre, ez dakite, duela urte asko José Luis Padronen gandik ikasi nuen, berak Francis Picabiari txikitzen zion esaldi bat, ala izango, nik ala errepikatzen dut. Baina igual, José Luis Padronena da, ez dakit. Ez nuen ziurtatu eta ez dut topatu. Baina, soltura hundiz alaxe erabiltzen duta da, ironia dela desesperatuen kortesia, ez? Eta asko gustatu zitzaidan, ez? Irura gustatu zitzaizkidan. Gustatu zitzaidan ironia, gustatu zitzaidan desesperatuan, ere burua ikusi genuelako hor, eta gustatu zitzaidan kortesia. Ez. Desesperatuta egon arren kortesia minimo bat mantentzen dakien, ze, bueno, oso erresa da, amablea izatea gauza kondo doazenean, ez? Baina desesperatuta edo larri zaudenean edukitzea helduleku bat, egia da ironiak ere baduela askotan arriskua, ez? Mikel Soto editoreak keinu-keinu deitzen diona, ez? Mikel Soto irakurtzen duenean Mika Sotok irakurtzen duenean original bat zurea apunte asko jartzen dizkizu, boligrafoz. Eta batzuetan listilloegi jokatu duzula iruditzen bazaido, ez? Edo ironia, ez dakit, behar bada moralizantea, edo ironia nabarmena, edo ironikoa izan zarela adierazi nahi duen ironia hori erabili duzun ustea daukanean jartzen dizu dolako zeinu bat, ez? Eta ez dakit nola dan zehazki, baina keinutxo, ez da, egiten du olako puntuta koma eta irribarre bat, puntuta koma eta irribarre bat, esan ez, bale, enteratu gea, baina behar badaukendu egin beharko zenuke, ez.
Orduan, egia da badagoela hor muga lauso bat, ez? Ironia lar ere batzutan, ez dakit nola ikusten deken, baina izan daiteke orain kontu gehiagorekin ibiltzen, ez manifestuan ez, hemen desfogatu nintzen, baina kontu gehiagorekin edo ironiko izate horri arreta jarri behar zaiola iruditzen zait, nahi, fikzio baten barruan demagun, ez? Edo 8-10 lehorrotako artikulo batean esaldi ironiko bat sartuz gero hori lehergarria izan daiteke baitare, orduan, bai. Gertatu daiteke izatea zerbait zuk kalkulatu baino pitxu gehiago hartzen duena, ez? Hori da kritiketan gertatzen dena, literatur kritika batean, hiru folioko literatur kritika batean egiten bada komentario ezkor bat edo komentario kritiko bat edo holako seinalatzen bada ba testuaren ahuldade bat gauza bada. Baina seinalatzen denean ahuldade hori edo egiten denean horrelako komentario gordin bat folio erdiko testu batean, ba, garo, komentarioa berbera izan daiteke, baina eragina ez, ez? Edo irakurlearen ganartzen duen pixua ez da berbera. Eta ironiarekin behar bada gauza bera geratzen da, ez? Segun eta ironia horren dosia, momentua, proportzioa zein den, ba, horren eragina izan daiteke kontraproduzentea baita, ez? Zakitik, inola manejatzen dek humorearekiko harremana airea, zein den? Nik uste diat, ironiak baduela kontu bat, eta dala ironia hori agertzen den hitzetatik areago iristen dela. Nolabait, testua etzikite hitzik egokin ez du kutsatu. Baina testuan bagaiatu egiten dela eta nolabait ukitu egiten duela ingurune guztia, testu inguru guztia. Eta behar bada ik nahiuen markatu ironia horrekin kontu zera bat, baina hori nagusitu egiten dela beste esparru batutaz ere. Eta kontrola, ironiaren kontrola, kontrola artistikoa, zer bestela beste funtzionamentuak hau zarik eranean eta beste martxa batzu ditek. Eta orduan ik esan deken artikulu batean, agertzen baldin bada, esaldi ironiko bat, liburu baten kritikari buruz, bai irakurleari, eta zer esanik ez, egileari gertatzen zaiok, geratzen zaiok memorian, baka bakarrikan, lerro ironikoa zen hori, nagusitu da guztiaz, eta geratzen da ura. Eta bueno, baditu zerak ironista hona izatea nik uste oso zaila dela. Baina, eta horri bueltakarin induan beste kontu batei, baina zakire testuan, testuetako kontu bat, eta dek, ire idazkuntza ez dek inoiz neutroa edo neutrala. Badi zerbait, batzutan dek poetikotasuna, beste batzutan alako esaldien eta musikaltasuna musikaltasun bat bazeok, ez aitatu dugun ironia bazeok, eta nolabait pasadizoko testua, nolabait testu luze batean daudenak ba, beten langixako kontuak eta ja ez bakarrakan kontakizunean, baizik eta idazteko moduan ere betelanik gabeko zak dituk. Ta nik hori asko preziatzen dudan kontu badek. Eta horrek uste diat ematen diola ire idazkuntzari berezitasun bat, marka bat. Hau, arkaitzena da. Eta firmatu gabe baldin badoa ere, espaldin badu egin, ura disimulatzeko alegina egin espaldin badu, eta beste bat, agian ni, imitatzeko modu bat, eza bat egin espaldin badu, truko bat erabili espaldin badu, hau, irakurleok, bere lan eza estimatzen dugunok, eta ezagutzen dugunok, irakurleok, bere ala esaten dugu, hau, aurkitzena da. Ez dago jakin behar. Eta hori da, idazle batentzat da izan litekeen saririk onena, zelak irakurleak identifikatzea hori. Gero, gustatuko zaizkio lan batzuk eta beste batzuk gustatuko zaizkio gutxiago eta bar, baina badago marka bat, badago izen batekin du, badago, eta hau da importantena, sujeto literario bat, hankak eta buruak dituen sujeto literario bat, eta ez batetik bezala dabilena, edo oraindik ere
sendotasunik gabea eta bar. Ez ez, arkaitzena eta gainera ezagutzen da bere zerak, bere estiloa, nik uste dut. Aspalditik jarraitzen dezuenak, ja hasieratik jarraitzen dezuenak, arkaitzen lana bere ale identifikatzen duela, bai, hau arkaiz da. Dudarik ez dago, hasieratik onuntza sekulako bide batekin duela eta gauza asko aldatu dira lauri. Ez zekit, nola ikusten deken hori. Abertzak, azkenian dek, nola bait ahotsa. Arkaizkan horren ahotsa. Definitik, ez zekit, hori nola ikusten duela. Behar bada horre... Hombre, ahotsa da behar bada zuk aldatu nahiko zenukena eta ezin duzuna aldatu. Ez? Hau da, handuko oso modu positiboan azaldu du, baina badago kontrako irakurketa ere egin daiteke ironikoa. Hau da, tada esatea, norbere estiloa da, ba, miresten dituen maixu guztiak banan-banan imitatzen saiatu eta frakasatu ondoren geratzen zaizun bakarra eliminazioz, eta horri deitzen diozu nire ahotsa. Baina behar bada da malgre moi, ez? Esan nahi dute, egia da, badagoela lanketa bat, dago bilaketa bat, baina badago baita ere, ba, neurosi bat, dara genetikoa, eta orduan hor reproduzitzen dala, eta iruditzen zaizu aldatzen ari zala, hobetzen edo modulatzen, edo modositoago idazten duzula orain, eta ez zera hain beste zeratzen, ez zera hain intervenzionista. Ni sentitzen dudana da, askotan nire narratzaileak oso intervenzionistak direla, ez? Eta, batzuetan gustatzen zait, beste batzuetan ez. Nigan eta besteengan ere ez. Besteengan intervenzionismoa ikusten dudanean bada oso presente dagoen. Hirugarren pertsonan idazten zaitzen ez, baina azkenean beti naiz ni, ez? Horregatik hemendik aurrera lehenbiziko personalidadziko dut. Erabaki dut. Bolada batez, ez? Baina badago, bueno, naiz eta urruntzen saiatu zure ahots horretatik, zure ahots horrek nolabait poseitzen zaitu. Eta ni gauzatxo bat galdetu nahiko nizuk, Eta da, aipatu duzu suplantazioarena eta nola baitez, saiatzen zarenean beste idazle baten ahotsa hartzen eta imitatzen. Eta, esaidazu, ia berrian egunero zutabe hori idazten zenuelarik, ez diozu inoiz adiskide bati eskatu, gaur ez nauk oso ondo esnatu. Ze milaka idatzi dituk. Idatziko uke nire partez, nire softwarearekin, nire zelaxe, nire bakik, zautzen hau. Idatziko uke artikuloa gaur X, bueno, eta bihar nik bueltatuko dian mesedea ire egunkari dizuta behan, ez? Edo jolas bezala, edo, ez dut sinisten ez duzuenekin joiz egin. Sekula ez diat egin hori berriako artikuloetan. Ni gogoratzen dut horak entzuten. Baina ez. Baina bai, behin novela batean egin nian. Eta dek, novela batean personai bat, zerak etxeko hautsak liburuan, bukaeran personaietako bat hiltzen dutenean eta bat, eta orduan haren zera batek gilditu da, haren testua gilditu da. Eta orduan, testuarek nahi nuen, bertako liburuaren narratzailearen tonutikan desberdintzea, apartatzea. Eta orduan lagun bati, esan nion, zei idatzen nahi nunan, eta eman izkionet, baina hauan, hauan, lasai, ire kasa idatzizak, ire nahi diat, ire modure idaztea hori, nik eman dizkiatan pautekin. Eta idatzizun hori, ba, novelaren zerakaren originalaren foliotan pasa, eta zan, nire editorian zan, kaso hartan, Inaxio Mujikak, eta orduan, idatzi zuen parte hori, izango dira, lagu bat folio edo novelakoak, baina hemen ja ez dago suplantazio moduan, bezik eta kasu honetan, ahots propioa emateko arazo bat, osaka kontu bat, eta ez nerea, bezik eta beste norbaitena. Eta orduan beste norbait hori zake Inaxio izan zen. Eta orain, zalantzan nago, hori bere esoten nuen egunen batean, baina ez nes goratzen zer zikusantzietan, baina bai, zikusantzien batean Juan Cruz igarabideren, baina golako arrazoren batekatikan, eh? Baina ez nere horretez lan bat egiteko, baizik eta beste ahotsu diferente bat sinezgarriago egiteko. Eta igual baita ere ja nekatutan nengoelako.
Igual liburaren bukaera zan, nola zan egin dugu eta ordurako ja, eta aitzaki hona... Azki kontrata txiki. Bai, bai, bai. Tartea bukatzeko, galdera oso konkretu bat. Gogoratu egin izelako, zerak gogoratu erazi da, eta bazteki eta ez da hola segura asko atzen, baina. Zerak bertan agertzen den tonuaren gatik, eta tonuaren gatik baino gehiago idazkera gatik eta hitzak ikartze hori, hitzak hitzakari, eta ingabeko hitzak, eta ikerik hitz batek beste eraman, eta arrekin ilia segurazko ikalkulatu gabeko efektu batzuk sortzen dizkik kate hori osatzeko garaian, eta orduan, zek, onbe, balio dik, beste batzutan balio izan ez baldin bai, zakarrontzi dagotatik, baina orduan joku hori, eta zera, Godoten esperoan, hor afamatua den Lukiren zerak monologoa. Nizan duk buruan hori zera? Ez. Gabe txera jatzen zifunean, irako bizak. Eta, dek, bueno, gabe, atentzioa dituzi dana hauan, ba, nik nire azken diburuenako jarru nintzalako hori astotzen eta bat, eta atentzioa ditzen zidana hauan, mekanismo hori, doktor hori, bietan oso antzera manejatzen delako bitestu egiten. Eta horrik ematera, bakarrakan diferentzi bat zehok eta testu honetan ironia dan bezala, eta da ironia markatu egiten duen bezala hau testuan. Beste hartan, absurdoaren, inolako zentzurik ez duen gauza baten, honek ez dik inolako zentzurik ez duen testu baten antza. Eta harri bai. Nola dikoa, nola galamatza. Eta beste sensazio bala gatzen dik. Hor, zer, desberdintasuna hundia, zerak dik esuten. Bueno, baina, ariketa bat jarri dira. Horre, absurdoa lantzeko oso tresna ona da Google, ez? Dadaistak zoratu egingo leiateke Google-ekin eta Google Translatorrekin, ez? Eitatzen ditu, manifestuan. Ba, ematen ditu... Eta azkenean da zoriaren, bueno, algoritmoa ditzen zaio orain, baina zoria da, ez, superstizioa da, orduan horren dadoak bota eta ea ze ateratzen den, ez? Hori da Google azkenean, ez? Eta behar bada azpierabilitako medio bada ditzen zait. Baina... Si hay algún artista ahí, tartea. Hirugarren mugimendua. Hau da nire proposamena. 100 hitz. Hau da manifestu honen eskaera. 100 hitz. 100 hitz, baina denok. 100 hitz adostuak. Eztabaidatuak. Bozkatuak. 100 hitz gutxienez. 100 hitz desfibrilatzen hasteko. 100 hitz desengrasatzen hasteko. 100 hitz edo 100 esamolde eraginkor. 100 hitz eta 100 kontestu. Azkean arreko manifesto idazi. Nada dulce baile orto arlekin. Borrotan ortografiko arlekin. Borrotan ortografiko arlekin. Aldarri egin beharrean gaude, aldarri hitzak eta ditz taulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Aldarren fi
errean laude aldarrin kasetatik. Tabulak aldarrik atxeko Zafokson ja orain diga borrotan ortografiko arlekin. Borrotan ortografiko arlekin. Ehun hitz ikasi urtebetean euskaraz. Derrigorrez, bai, de rigor. Mira, ya has aprendido una, la palabra de rigor. Zenba gauza egin behar diran derrigorrez. Ba bat gehiago, baina hau divertitua da. Zuk jakin gabe jada badakizun euskara guztia. Izeneko metodoarekin has gaitezke. Barkatu, baina kalean topatzen dudan jende gehienarekin moldatzeko ez ditut ehun baino gehiago behar. Okinarekin goizeroko transakzioan ez dut kanten imperatibo kategorikoari buruz hitz egin nahi, baina aski dira ehun hitz okinarekin mintzatzeko. Zenbat da? Pues a mi zenbat da, mi suena lan bada. Ba hobe, dantzan dena errazagoa da. Nire okinari regetoia gustatzen zaio, eta ez, euskararen maratoia. Todo el euskera que sabe sin saberlo, señor panadero. Euskara ez da galduko dakigunok hitz egiten ez dugulako. Ez dakitenek, ehun hitz eder ikasteari uko egiten diotelako baizik. Kortesia eta edukazio ona ez dira galduko euskara dakigunok hitz egiten ez dugulako. Ez dakitenek, ehun hitz eder ikasteari uko egin diotelako baizik. Politez bi eserekin datxegi. Frantsesez eraginkorragoa da. Esadazu zein hitz itzultzeari egiten diozun uko eta esango dizut nortzaren. Ehun hitz. Aurten ehun eta datorren urtean beste ehun. Tira, hau agian hautazkoa da, ikusiko dugu nola geratzen diren indarrorekak, nork irabazten dituen urrengo hauteskundeak. Ehun hitz edo esamolde. Astero bi dira. Kafe bakek edo fortalezak zabalduko ditu lauaitzetara goitzero. Irratsaio eta albistegietan derrigor esan beharko dute erdalkazetari eta esatariek esaldi hori beren saioan. Asteko esaldia! Modu bat topatu beharko dute gutxienez behin kaltzadorearekin sartzeko. Axularren gixara modu pedagogiko batean. Sinonimoekin. La frase de la semana es... Hori bai litzatekela benetako. Entzun nahi dut, euskaraz ez dakitenek, euskaraz dakizkiten hitz aburroiek. Ze poema, ze autobiografia, ze novela eskutatzen duten. Bakan eta urri diren hitz hoiek, zergatik zaizkien erabilgarri edo erakargarri. Edo zergatik ez, arrotz eta mespre.
hitz. Ehun hitz. Ehun hitz. Ehun hitz. Ehun hitz. Gutxi dira. Ehun hitz. Ehun hitz. Asko dira. Ehun hitz izan daitezke anitz. Ehun hitz. Ehun hitz. Ehun hitz. Oraingoz. Ehun hitz. Ehun hitzekin ehundu daiteke hizkuntza bat. Ehun hitz. Denok ehun hitz berberak? Ehun hitz. Akaso ez. Ehun hitz. Ehun hitz ofizioaren arabera. Ehun hitz adinaren arabera. Ehun hitz. Ehun hitz horien artean hitz tronkalak eta hautazkoak. Ehun hitz estrategiko. Ehun hitz agian jada badakizkizunak. Renault laguna. Zu ito egingo zinateke autorreta, baina niretzat kopilotodun auto bat erostearen pareda. Agian ez dituzu ehun hitz ikasi behar ere. Zulo. Zer den baldin badakizu eta... Ama. Zer den baldin badakizu, aixi ikasiko duzu zer den... Ama zulo. 3x1, ama zulo! Gutxi? Sí, como la ropa cara. Asko? Sí, como el miedo y el asco en Las Vegas. Marixeleik beste hiru ekarri ditu. Adizkideak, ogia, ardoa... Frankenstein doktoreak sortzen dituen izaki berri horrek esaten dituen lehen hiru hitzak. Adizkideak, ogia, ardoa... Orden horretan. Ez da, ziera txarra? 87 geratuko litzaizkiguke Marixeleirekin hasiko bagina. Euskal zinegileak ari dira nomenklatura zabaltzen. Itzulpenari uko egiten. Ahoskeran burua usteak sortu harren bati baino gehiagori. Flores esaten ikasi dute. Loreak, loreak, loreak. Ziervo esaten ikasi dute. Oreina, oreina, orreina. 3x1, amazulo! Ez dugu nahi gure hizkuntza kosifikatu edo otxifikatu dezaten. Baso bat ur mesedez eskaeraren aurrean. Perdón. Erantzuten digutenean. Perdón. Entzuten dugu. Ez dugu nahi hizkuntza mezularia mezu bilaka dezaten. Otxifikatu egiten dute. Nola? Otxifikatu. Perdón. Esan nahia ukatzen. Filmetan bezala. Taksista afganiar generalean terrorista bere hizkuntzan mintzo denean bezala. Soilik azpititulatzen dute, habla en su idioma. Otxifikatu egiten dute hizkuntza. Itz. Ehun itz. Ehun itz. Ehun itz. Ehun itz. Ehun itz. Ehun itz bakoitzak berea defenda dezala parlamentuan. Ehun itz bakoitzak berea defenda dezala pulamentuan. Nik nirea eramango dut, baina ez gaur. Ehun itz. Etzitamu. Etzitamu eramango dudala nirea alegia. Eta ez hitza ere hori berbera izango dela. Etzitamu. Hirukoitza da hitza. Etzi eta damu. Eta etzitamu. Kaina bera bakarrean, hiruamu. Edo zer egiten duzula ere, damutu egingo zaizu, hiruamu baru. Ez daukagu denak orain aukeratu beharrik. Baina presa pixkat badugu. Euskal hiztunak zulo beltzak topatzen baititu etengabe. Bete behar dira gune hoiek urgent. Gure herrian, oinez joan ala, inolako indarrik ez duen grabitate ere moetan erortzen gara. Exiliatu intermitentearen fenomenoa, sarritan gertatzen da. Nazkatu gara horretaz ere. Kasu, aireportu eta hegazkinetan. Hoteletan, administrazio kontseiluetan, modernitatearekin, bidaiarekin, ez lekuekin lotutako erabaki guneetan, simbolikoki zein ekonomikoki, garrantzitsu diren lekuetan. Euskal hiztunak badaki adibidez, hainbat esaldi sekula euskaraz entzun gabe hilko dela. Kasu, el equipaje de mano puede haberse desplazado. Edo, ¿ha consumido usted algo del minibar? No, el minibar me ha consumido a mí. Kezkagarria da hori. Iberiako lurreko langile batek, loiun ekipajea pixatzean galdituko baligu. Aldean badaramazu maletarik bate ere? Libidoa disparatuko litzaiguke? Izan ditzagun seme alabak orain eta hemen. Gurekin ezkontzeko erregutuko genioke. Baute dakite, baute dakite Iberiako erraliztunek, zein ahulak eta konbentzitzen errazakaren. Jakin dezatela.
esan egingo diegu. Hemen ari gara jada esaten. Ehun hitzak boteretsuak dira. Ehun spot gure zinegileentzat. Ehun bineta egiteko lana gure marrazkilari zein diseinatzaileentzat. Ehun aikukaiku, ehun kartel erraldoi, kafes fortaleza, bake kafea, irrati, telebista, meza, medioe bidez edatuko ditugu urte betean ehun hitz. Kultura sailari ere utziko diogu lanapur bat. Kultura sailari utziko diogu dirua jartzean. Eta trukean, domina jardiezaion bere buruari. Ehun hitz! Azken hitzaren mila eta lehenaren irrikaz, ehun hitz! Hiritarren oinarrizko eskubideen kartan jarri beharreko puntua. Eule izan ala ez izan. Ez tabaida bat, ehun hitz! Ehun hitz praktiko, ehun hitz poetiko, ehun hitz proteiko, ehun hitz sarea ehuntzeko. Ehun hitzak ditzagun ehun. Ehun hitzak. Ehun. Ehun hitzak. Ehun. Ehun. Ehun hitzak. Ehun. Ehun hitzak. Ehun hitzak. Ehun. Ehun. Itzak, ehun, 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 itzak, ehun, ehun, itzak, ehun, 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 itzak, ehun, itzak, ehun, ehun, itzak, ehun, ehun, itzak. Eunitz praktiko, eunitz poetiko, eunitz proteiko. Bueno, gustatu altzai. Esan barut, tarteka lortu dutela testua nirea dela aztea, hori oso seinale hona izaten. Bai, esak, arkaitzek ez baitu ariri gabeko puntadarik ematen, hiru mugimendu ditu. Sonaten, bueno, musika klasikoan lehendabiziko aldian, sonatek hiru mugimendu izaten zituzten, gero hasi ziren luzatzen, lau mugimendutara eta bat, eta gaur honek hiru mugimendu ditu, ipuietan eta literaturan eta hirua zenbaki magikoa da, ze bi gutxiki da, eta lau erriz gehiagi, eta orduan hiru anai izaten dira, hiru ardi izaten dira, eta honek hiru mugimendu ditu. Eta gainera, mugimendu bakoitza azten baldin bagera, berak ez du markatzen, baina azten baldin bagera jola azten eta ber, eta bueno, abet, bai, ezak, lehen da biziko mugimenduan, ba, zera bat, alegro bibatxe bat, lehen da biziko. Eta bigarrena, ba, andante tranquilo. Eta lasai ibili, tranquilo ibili. Eta hirugarrena berrez, andante, andante prestisimo. Eta tobel euskera, que sabe sin saberlo, señor panadero. Hori dana kabitzen da, hori dana kabitzen da manifestuan. Eta kabitzen da baita ere, gero guk imaginazioan jartzen duguna, eta orduan jake panaderok hori egin du, ehun hitz, jaun andreok, ikasi ehun hitz, hain zaila alda, señor pastelero. Eta, ze esango luke, kontseilari jaunak proposamen hau egingo bagenio, egingo bagio. Eta proposamen hau egingo bagio egun hitzen, proposamen hori noski baizpare zerak eskubideak eta hori danak, estatuta, apuntatuta eta hori dana, eta zerak plan moduan, ze manifestu batek, ematen dik, nolabait gero ondoren atzean jarri behar dugala zerbait martxa makinaria bat laizter Euskara Aldia da eta igual jartzen ditek abian eta egun hitz eta igual arrakasta izango ditek.
Bai, nik uste idazleon arazoa, komatxo artean, idazleon arazoa dela pereza ematen digula proiektua martxan jartzea, ez? Orduan esan nahi dut, neri bururatzen bazait idea bat diru asko irabazteko, eta bururatzen zaizkit ideia asko diru irabazteko. Ideia hori martxan jarri beharrean, egiten duguna da, diru asko irabazi nahi duen pertsonaia bat sortu, eta hori dena gerta dadin novela baten barruan, ez? Osea, hori da idazleon funtzionatzeko era. Eta hori iraultza egiteko ez da ona. Ez da ona, ze geratzen da dena beltza txuriaren gainean, eta zoritxarrez ba, beltza txuriaren gainean, ez da nahikoa, ez. Ni mundu praktikoarekin pixka da more eman dut. Zan nahi dute bilerak egin ditugu, ETB-rekin, Vatikanoarekin, zailburuarekin, zailburuordearekin, ministroarekin, ministroen asesorearekin, ministroen asesoren asesorearekin. Esageratzen nahi naiz, esageratzen nahi naiz. Baina egia da, behar dala, euskeraren arloan nik uste behar dala apostu handi bat, eta apostu handi bat egiteko behar da fede bat. Ez da guena, nire ustez, ez. Fedea. Graziosoa da. Baina, bai, bueno, deitu nahi duzuna, baina behar da... Behar dira 8 telesail poliziako urtero, Dinamarkako telebistak egite dituena bezalakoak. Lehenbiziko 8 oso txarrak izango dira. Euskal ikusentzulegoak ere pazientzia izan beharko du. Ez daukagu, ba, konpetitu behar dugu narkosekin eta Txernobilekin, hori ere tragikoa da, ez gaude ohituta, ez. Baina hori ez da egun batetik bestera sortzen dan zerbait, ez. Bueno, Angel eta biok elkarrekin lan egin genuen urte askotan telebistan, telebistako gidoiak egiten, eta bar, orain, bueno, saiatzen ginen, ez, gidoiak egiten. Eta orain, eten egin zan duela urte batzuetatik ona hori dana, ez. Orduan, badago, gure sindromea da, zerotik hasi beharraren sindromea, ez. Gauza batzuk lortzen dira, egiten dira, badirudi zerbait garela, zerbait lortu dugula, orain zine independientearen loraldia, tokatzen da. Orduan horre ikusten dugu, ez? Oasitxo hortan, sondo. Baina ez dago gure gainetik, ez dago narratzaile pragmatiko bat, esango nuke, arduratzen dena hemendik 100 urtera Euskal Herria ze izango den pentsatzen ari dena. Eta ari gara ba urrengo legealdian pentsatzen. Ez, hori da, gure neurria eta hori pixka bat tragikoa da, ez. Ez dakit nola ikusten duzun zuk, ni baino baikorragoa zaren. Dios me libre. Ez dago, nolabait, boterea, eta boterea esaten dudanean ez da bakarrikan zerak Gasteiz edo boterea dira baitera, argitaletxeak boterea dira, kultur sistema edo kultur industria hori edanak dira. Baina azkenean diru publikoarekin bizi diren nagusi zrak ETB eta bar. Ez duzu ikusten persona bakar bat. Bakar bat. Euskeraren perspektiba artistikotik pentsatzen duenik. Bai, euskera zaintzaileak eta hori dana beharrezkoa dira, ez dute zertxore kontra alderantziz baino. Baina ez dago, euskera gati jaio zan erakunde batek, ez dauka inor, euskeraren perspektibatik pentsatzen hasten dena, hau egin beharko genduke, euskeraren perspektiban honek funtzionatuko luke beste produktu hau, baina beti ere pentsatuz, zertarako jaio nintzen. Eta, no, ez dago. Eta, areago, noa, hori hasieran, ETB-ren hasieran bat zegoen. Eta, areago, noa, eta egin dena fikzioaren aldetik, eta fikzioak herri batentzat ze garrantzi duen herri batzen perzeptziorako eta hizkuntza baten garapenerako ze garrantzi duen. Nola oituko geha bat zerak pelikulak ez hemen ditugu beza jarraitzen? Nola ba bain, aldian behin bakarrikan zeratuta? Begira, adibide bajarriko dizuet. Oitura irakurtzeko garaian euskeraz. Nola parekatuko dugu ba
erderarekin, erderaz dedikatu baldin badizkiogu gure bizitza osoan 100 ordu, erderaz irakurtzari euskeraz ordu erdi bat, eta hori da proporzioa gutxi gora bera orokorkin izan litekena, eta gainera esaten dut hori, planteamentu hori egiten dut, nolabait, elitean. Ondoena funtzionatzen duen jendearengan. Orduan, zerako ohitura kulturalak ohiturak dira. Ohitura kulturalak dira denbora behar dutenak eta lana eskatzen dutenak. Eta ez dira kasualitatez sortzen eta orain lortuko dugu ez dakit zer egingo dugun. Eta ez da lortzen ezer ekipoak desmantelatuz. Momentu jakin batean iritsi ginean. Eta elkarrekin ginean hortan, iritsi ginean. Bueno, ba, zerak ez omen ginean gu gai dendena egiteko eta bar, eta orduan, ba, ziran, euskaraz ez egiten, gidoilariak ere, eta orduan, behintzat bloke eta lehendabiziko ideia nagusiak eta erderaz irakurtzen egidazten ziran. Baina gero horret desarrollo bat bazuen, pizkenaka bizkenaka euskarara ekatzen dut, eta gero ja elkarrizketak eta jena, gora bera naturalena dena, eta gero belarriti sartu behar duen guztia, ja fidatzen ziren guretaz. Eta esaten dut, gutaz. Eta esaten dut, fidatzen ziren. Fidatzen zirenak. Eta hor da mentzat, gune espresiboena gure esku zegoen. Ez asmamenarena, baina gune espresibidoena ezak euskeraz pentsatua zegoen, ez gure, bezeketan, euskeraz pentsatua zegoen, esan edut gure, esaten dudanean. Gaur, hori dana, desagertu da. Gaur, hasieratekan bukaerara ikusten dituzuen fikzioko zerak, ba, gazteen zera horiek, eta nik kontrola erabakalduta dakat, azkeneko urte bete honetan 8 aldiz piztu de telebizat, kontabilizatu dakat. Esaten hain itzena, hori dana desmantotuta dago. Hasieratekan bukaeraraino, elkarrizketak ere gaztelaniaz idazten dira, eta gero norbaitik itzuli egiten ditu. Itzultzaile profesional batek edo zara, eta pentsatzen dut lan ona egingo duela, baina ez da gauza bera. Ez da gauza bera. Eta bueno, hori da gure egoera, egiten dan gutxia eta egiten dan modu hontan lehen asko zure. Bueno, ba, krisi etorri izan eta badaukagu beste nobela bateko garaia, ba, krisi etorri izan. Eta oso zaila da horrela montatzea. Baina, bueno, eunitz.